Bueno, plazer bat, benetan, ni Bilbotarra naz eta harro, baina Donostira etortzea benetan plazerra da, hiri paregabea. Eta, bueno, oso pozik hemen egoteagatik. Eta, bueno, proposatu zenidatenean hitzaldia ematea, nola eman diezaioket beste, edo kontatzeko beste modu bat, ez? Gauzak nola kontatu ditzaket beste modu baten. Eta, bueno, saiakera bata, asmatu da. Orduan, nire galdera eta gaur erantzuten saiatuko naizena da, ia klimaldaketa guztioi dagokigun arazo bat ote da. Hasiko naiz lehenengo galdera, izango litzateke klima aldatzen ari da, ez? Hori da abia puntua, ez? Zientziatik hitz egiten dugu eta zientziaz hitz egiten dugunean behar ditugu evidentziak, ez? Edo registroak ikusi behar ditugu, eta bar. Orduan, bueno, hemen daukagu, hau da, hemen ikusten duzue bideo bat, ez duzue ikusiko, nire arazo tekniko batengatik, baina, ikusten duzue abia puntua beti dala klimaldaketaz ari garenean 19. mendeko amaiera, 1850, 1900 inguru horri deitzen diogu aurre industriala. Eta hortik hasita, eraldatzen hasi ginean, ez? Giza ekimen desberdinen, aktibitate desberdinen aztarna handiagoa izan da, eta honek ekarri duena da, temperatura gehiago igotzea. Munduko temperatura igotzerakoan ze gertatzen da? Ikusten dugu adibidez, Artikoko izotz geruza murrizten ari dela. Hau da, edadura, eta hemen ikusten duguna, zenbakietan gehiegi kasu egin gabe, begiratuko ditugu joerak. Eta joerak oso argiak dira, azken 60-70 urteetan, beherakada ikusten da Artikoko itsasizotzaren edaduran. Eta hor ikusten duzue, aldakuntza tasa hamarkada bakoitzean, edadura hori murrizten da 13%. Zer gehiago ikusten ari gara? Ikusten ari gara, ozeanoak direla klima aldaketaren edo klima sistemaren erregulatzaile oso garrantzitsuak, eta orain arte, gertatu den berotze nagusiena ozeanoek xurgatu egin dute. Orduan, horrek esan nahi du, ozeanoak berotzen ari direla, hemen ikusten duzuen beste joera honetan bezala. Berotze honekin batera, ze gertatzen ari da? Kontinenteetan eta iparburuetan dauden, batez ere ipar buruan, baina gero baita ere Antartidan dauden izotz geruzak urtzen ari direla. Eta horrek ekarpena egiten dio, itsas eragina dauka, itsas mailan, munduko itsas mailan. Nola aldatzen ari da munduko itsas maila? Lehen aipatzen dizuen aurre industrial honetatik, gutxi gora bera itsasoa igotzen ari da 2 milimetro urteko. Beraz, 80ko hamarkadara arte, 21 zentimetro igo zen itsasoa. Hori ez dirudi gehiegi, baina badakigu, 1983tik aurrera, satelite bideko neurketak ere baditugu, eta ikusten ari garena da, bizkortzen ari dela, itsas maila hori gero eta azkarrago gertatzen ari dela. Zenbat azkarrago? Dagoeneko 3,5-3,7 milimetro artean igotzen ari da. Ados, ikusi dugu, klima aldaketaren adierazle batzuk, variable batzuk, horiek aldatzen ari dira, baina jakin behar dugu zergaitik aldatzen ari dira. Hemen daukazue CO2 berotegi efektuko gas bat da, badakigu gure eguratzean, gure atmosferan, badaudela molekula batzuk, berotegi efektuko gasen molekula batzuk, eta horiek eguzkitik datorren irradiazioa edo beroa xurgatu egiten dutela. Hemen ikusten duguna da, azken 2020 urteko CO2aren kontzentrazioa zenbat CO2 dagoen eguratzea. Eta ikusten dugu nolabaiteko igoera dagoela. Eta hemen galdetzen dizuet, badakizuek gaur egun zein dan CO2aren kontzentrazioa atmosferan? Esmatu bezakezue? Barkatu. Ez da ikusten? Orain ikusiko dugu. 2021 batean, 220ko ppm izan zen. Orain gaude, hemen dikora gutxi gora bera. Hortik gora gaude. Ikusten duzue, batzutan deitu izan zaio, joki makila jarraitzen ari dela klimaldaketa, daukan horrelako evoluzio esponentzialagatik. Baten batek pentsa lezake, baina ez dakigu benetan aldaketa hauek guztiak gizakiak eragindakoak diren, edo agian prozesu natural baten ondorio diren. Hemen dauzkagu
azken 800.000 urteak. CO2 kontzentrazioa azken 800.000 urteetan. Eta ikusten dugu aldakortasun bat dagoela. Momentu batzuetan kontzentrazioa gora joan dela, beste batzuetan behera. Eta gainera badakigu, CO2a goran zegoen momentu hauetan, lurraren klima epela zala. Eta aurreko glaziazioan adibidez, gogoratzen zuen mamutena eta CO2 kontzentrazioa oso txikia zen. Zer erakusten digu grafika honek? Aldakortasuna egon dela, baina gaur egun eman diren aldaketak ez daukatela parekorik azken 800.000 urteetan. Beste zeo zer gertatzen ari da, arrazoi astronomikoak, ziklo hauen atzean dauden arrazoi astronomikoek azaltzen ez dutena. Dos? Arrazoia zein da? Klimaren zientzialariak urte askotan ikertzen eta ondorioztatzen ari direnez, CO2aren handitze honen atzean dagoena da, erregai fosilen isurpen masiboa. Eta hemen ikusten duzue, CO2 isurpenak bi arlotan. Grisez ikusten duzuen irudi honetak dira erregai fosilak, eta marroi edo horiz ikusten den gune hau da, lurraren erabileraren aldaketak, hau da, deforestazioa esaterako. Zein da bata edo bestearen ekarpena? 18. mendetik 1970 bata eta bestearen ekarpenak oso antzekoak izan ziren, baina 70ko hamarkadatik aurrera ikusten duguna da, batez ere CO2 esuri dela erregai fosilak erabiliz. Eta hau da, erregai fosilak erabiliz egin ditugun isurpen guzti hauen atzean, isurpen guzti hauek dira, klima aldaketaren atzean dagoen arrazoi nagusia. Zientziaren ikuspuntutik, badago gauza bat, deitzen dena IPCC, edo klima aldaketarako adituen panela, edo taldea, eta IPCC 1988an sortu zen, eta orduz geroztik tarteka ebaluazio txosten batzuk egiten ditu. Begiratzen du zientzian, klimaren zientzian zer sortu den, ze evidentzia dauden eta biltzen ditu txosten batzuetan. Azken txostena martxoan argitaratu dute, eta da aurreko txostenen laburpen bat. Hemen dago, azken 6. ebaluazio zikloaren sintesia edo laburpena. Eta begira zenolako esaldi potoloak jasotzen dituen txostenak. Giza jarduerek eragin dute zalantzarik gabe berotze globala. Zalantzarik gabe. Ingelesez edo gazteleaz erabiltzen duten hitza da inekiboko. Klima aldaketaren atzean ez dago zalantzarik zientzia munduan, zein dan arrazoi nagusia. Eta dira, erregai fosilak eta bestelako isurpenak eguratzera. Hau ikusita, gaurko hitzaldian, ekarri dudan galderari erantzuten, edo, behintzat arrazoi batzuk bilatzen saiatuko naiz. Zergaitik dagokigu guztioi larrialdi honi edo klima aldaketaren arazoari aurre egitea. Lehenik eta behin ikusi dugunez, arazoaren parte garelako, gizakiak sortu duelako klima aldaketaren arazoa, batez ere erregai fosilak erabiliz. Hemen ikusten duzuen nork isurtzen duen gehien gaur egun. Ez dakit ondo ikusten den hortik, baina gaur egun gehien isurtzen duen herrialdea Txina da. Eta gehien isurtzen duen kontinentea gorriz Asia da. Txinaren isurpenak munduko 27 dira. Estatu Batuarenak 15%. Europar Batasunarenak 10% inguru. Hemen eska genezake ardurak, esan genezake, badakigu hemen nortzuk diren orain arduradun nagusiak, eta zeintzuk dira, ze herrialde dira, arazo honi konponbide bat bilatu behar diotenak, ez? Baina begiratu diezaiokegu honi historia osoari begiratuz, hau da, ez bakarrik gaur egungo argazkia ikusiz, baizik eta historia osoan zehar, lehen aipatzen nizuen, aurre industrialetik gaur egunera arte, ze herrialdek izan duten, edo zein herrialdek egin duten isurpen edo emisio gehien. Eta hemen ikusten duzuenez, nagusi bi daude, bata da Estatu Batua,
orain arte isuritako guztiaren 25% isuri du, eta Europar Batasunak 22%. Ados? Beraz, korapilotsua da, ardurak eskatzearena nazioartean, orain argazkia bat delako, baina historikoki herrialde industrializatuak egon garelako honen atzean. Eta batek pentsa dezake, eta Euskal Herrian, edo nik Euskal Autonomia Erkidegoko datua ekarri dizuet, noski Europar Batasuna gure ekarpena da 0,5%koa, oso txikia. Baina begiratzen badugu isurpenak per capita edo pertsona bakoitzeko zenbat isurtzen dugun, Euskadi, Euskal Autonomia Erkidegoa legoke, Europar Batasunaren mediatik oso gertu, taularen erdialdean gutxi gora bera. Hau da, naiz eta herrialde txikia izan, bakoitzak sortzen ditugun isurpenak, herrialde industrializatu normal batenak dira, handiak dira, eta honekin esan nahi dudana da, guk ere geure ardura daukagula arazo honetan, eta ekin beharko geniokela. Beste arrazoi bat honi eusteko, gai honi erantzuteko, klima aldaketaren ondorioz gertatuko diren inpaktuak edo efektuak guri ere eragingo digutelako. Horrelako irudiak maiz ikusi ditugu, segertatuko da. Artikoan, nik ere lehen aipatu dizuet Artikoko izotz geruzarekin segertatzen ari dan, eta nik uste honek ez duela lagundu ikusten gaia gertutik. Pentsatzen dugu urruneko kontu bat dela, klima aldaketarena. Egia da, noski beste leku batzuetan ondorioak larriagoak izango dira. Hau da, Australiako koral harresia, erabat txurituta dagoenean esan nahi du korala hilik dagoela, eta honen ondorioa da, alde batetik, uretan ere, ozeanoetan ere gertatzen diren beroboladak, eta baita ere, ozeanoen azidifikazioa. Zurgatzen duenean ozeanoak CO2 atmosferatik, bere pH-a azidifikatu egiten da, eta izaki sentikor batzuentzat bizitza ez da erresa. Baita ere ikusten ditugu, badaudela munduan gune batzuk gehiago sufrituko dutenak. Eta hemen ikusten duzue, hau Kiribati uhartekoa da, baina Pasifikoko uharteko hainbat eta hainbat herrialde guztiz mehatxatuta daude itsasmailaren igoeragatik. Gune honetan, lehen etxe bizitzak zeuden, dagoeneko ezin da bertan bizi. Egia da, arazo batzuk urrun gertatzen direla, baina horrek ez du esan nahi, axola ez digunik, jende honik gertatzen zaiona. Hala ere, eta hauek dira, igaz Bangladesen egondako ugolde larri-larriak, milioika pertsona desplazatu, milioika dolarreko kalteak, eta horrelako gertakari, muturreko gertakariak gero eta maizago gertatuko dira. Badago zientzian, talde desberdinak lan egiten ari direnak deitzen dena klimaren atribuzioa, eta hauek aztertzen dutena da horrelako muturreko gertakari bakoitzean zein dan klima aldaketaren aztarna. Zenbatekoa da klima aldaketaren eragina horrelako muturreko gertakari desberdinetan, ez? Hemen ere izango ditugu inpaktuak, hau Burgoseko argazki bat da. Eta igaz nik uste dut danok sentitu genituela, beroa ez dakit jasan ezina hitza denez, baina bai behintzat, ohikoa ez den beroa sufritu genuela, ez? Igazko udan. Honi ere aurre egin beharko diogu eta ohitu egin beharko gara. Gero eta uda beroagoak jasoko baititugu eta gogoratu igaz hasi zala uda hasi baino lehen. Ekainean dagoeneko izan genituen leheneko beroboladak. Hau, Bilboko kaletik nenbilera ateratako argazki bat, ez? Horrelako temperaturak ez dira bat ere ohikoak Euskal Herrian, ez? Eta gero eta ohikoago bihurtzen ari dira. Honen ondorio bat, sute, ez? Edo megasute edo sute larriak. Irudi hau ere Bilboko suhiltzaileen Twitterretik hartutakoa da eta Nafarroa da. Ez da Australia, ez da Portugal, ez da British Columbia, hau Nafarroa da, igaz, bai? Noski, norbaitek esan dezake, baina klima aldaketak ez ditu suteak sortzen, ez, baina bai sortzen edo errazten ditu suteak gertatzea, ez? Hezetasuna txikiagoa da, landaredia oso lehor dago, atmosfera oso lehor dago, eta ez bakarrik ahalbideratzen ditu sute gehiago egotea, baizik eta hauek
gehiago sakabanatzea, edo zailago izatea hauek bertan bera uztea. Honelako ondorioak jasateko aukera daukagu. Lehorteak, Azken boladan prentxan ere irakurtzen ari gara, nekazariak arduratuta, bai hemen Eusko Jaurlaritzak, bai estatuko ministeritzatik ere hasi dira neurriak hartzen, lehorteari aurre egiteko, hau da Londreseko parke bat igazko udan ere bai, ikusten da belarra guztiz. Baina, bueno, ez nintzen, argazkia esanguratsu iruditu zitzaidelako, baina Hendaia aldean adibidez igaz ere horrelako belarrata ikusten zen, lehortea ere horrelako gertakariak ikusiko ditugu maiz. Itsasmailaren handitzearekin lotuta, argazki bat nik uste dut danok ezagutuko duguna, Iñaki Aranzadirena, eta zoratuz, oso ondo ezagutuko duzue, ziur, 2014ko denboraleak izan ziran, eta Zarautzko paseo guztia nola, ez da montaje bat, benetako argazkia da. Oso, beti sartzen duguna, oso ikusgarria delako, Eta, karo, norbaitek esan dezake, itsasmaila ez da inbesterako igo, baina bai aurreikusten da, Euskal Kostaldean aurreikusten da, 2050ean 20 eta 35 zentimetro artean igo daitekela, eta 2100era agertokirik onenean metro erdira iritz daitekela, 45 zentimetro inguru. Karo, ez dirudi asko, baina konturatu behar zarete, mareak gertatzen direla altuago dagoen itsasmaila baten gainean, eta denborale guztiak, enbata guztiak horren gainean ere gertatzen direlako. Beraz, kalteak ere handiagoak izango dira, ez? Eta kalteetako bat, Urruñako kornix errepidean, agian ere ezagutuko duzue, badagoeneko gune batzuk moztuta daude igaduraren ondorioz, itsasmailaren gorakadaren ondorioz, igadura ere handiagoa da, eta gune batzuetan jasango ditugu horrelako atzerakadak, ez? Karo, hau motel gertatzen da, baina gune batzuetan bai da esanguratsua. Eta noski, gerta daiteke ere bai, Zarautzen beste ikuspegi bat, azpiegiturak, eta Donostin ere, Donostiarrak bazarete, paseoan eta gertatzen dira tarteka eta Getariko errepidean, hor kalteak gertatzen dira tarteka horrelako muturreko gertakariak gertatzen direnean. Hau ez da motelduko, noski egin dezakeguna da klima aldaketa gelditu edo moteldu, baina egia da ere bai horrelako itsasmailaren igoerak inertzia handia dagoela, eta gaur isurpenak goitik bera murriztuko bagenitu ere, egongo lirateke hori da, autoan goazenean galga zapaltzea bezala, Zuk galga momentu honetan zapaltzen zu, baina metro batzuk dituzu, inertziaren ondorioz. Horrelako sistema klimatiko global batean gauza bera gertatzen da. Zuk galga gaur zapaltzen duzu, baina sistemak behar du tartetxo bat egokitzeko, Esaten izuen, azpiegiturak, kalteak, modu ekonomikoan ere neurtu ditzakegu kalte hauek. Hau da, Europar proiektu baten ondorioz sortu genuen irudi batzuk, eta hemen ikusten dira Europako eskualdeak, eta koloreak adierazten duena, gero eta gorriago, bere ekonomia 2050ean gero eta gehiago sufrituko duela klimaldaketaren ondorioz. Hor, modelo makroekonomiko desberdinak erabiltzen dituzte ekonomialariek, neurtzeko aldaketa hauek guztiek zenolako inpaktu kateatuak izan ditzaketen ekonomian, eta honek zenolako kalteak sor ditzaken, kasu honetan, barne produktu gordinean. Eta alboko irudi honetan ikusten duguna da, gero eta temperatura, munduko temperatura egoera handiagoa izan, orduan eta kalte ekonomiko handiagoak espero ditugula. Noski, badago, ez jakin, ziurgabetasun tarte bat, ez dakiguna, ez dugu ezagutzen, gero eta temperatura altuagoa izan, edo gero eta denbora urrunago gertatu ziurgabetasuna handiagoa da, baina argi ikusten duguna da, temperatura igotzen den heinean, kalteak barne produktu gordinean gora egingo dutela. Zergaitik ere arazo bat danoi dagokiguna, hirugarren arrazoi bezala da helburu bat daukagula. Isurpenak aipatzen ditugunean, noski gu hemen tokian toki gaude eta auto hartzen dugunean,
isurpenak hemen gertatzen dira, baina gero berdin dio isurpen horiek non gertatzen diren, ez danak eguratzean amaitzen dute. Beraz, klima aldaketa arazo globala da, eta ein batean konponbide globala ere behar du. Bueno, 2015ean herrialde guztiak batu ziren klima aldaketarako esparru konbentzioaren baitan, Parisen COP edo goi bilera honetan, eta adostu zuten, urte askoren ostean eta sufrimendu askoren ostean, lortu zuten adostea Parisko akordioa. Eta Parisko akordio honek zer esaten du? Da, akordio bat herrialde guztiek edo ia guztiek, Siriak kenduta eta horrelako egoera komplikatuan dauden herrialde batzuk kenduta, herrialde guztiek adostutako hitzarmena da. Bueno, lehenengo helburua da, munduko batez besteko temperatura igoera mugatu behar dugula 2 gradutik behera. Bakizuen nun dagoen edo zenbat igo den munduko temperatura 19. mendetik ona? 1,1 gradu. Batek esan dezake, eskerrak, ez? Ja, pentsatzen nuen 4 gradu edo esango zenuen. Baina, botako dizuet, imaginazazue klima aldaketaren edo temperatura dela sukarra bezala, ez? Karo, sukarra sentitzen dugunean, desima batzuk ditugunean, ezin egon pixka bat, baina, tira, aurrera goaz. Gradu bat igotzen denean, ja, 18 hurbiltzen garenean, ja, txarto sentitzen gara. Orduan, gradu bateko desberdintasuna gutxi badirudi arren, mundu osoko temperatura ari garenean, hori da alarma seinale bat, sukarra bezala, zeozer ez dabilela ondo, eta ja aldaketak sortu daitezkela. Orduan, 2 gradutik gora hitz egiten badugu, esaten dugu, 39, 40 gradutara gerturatzen garenean, eta hortik ja, medikura, ospitalera, ja, gauza larriak, horrek, zeozer larria dela adierazten digu, ez? Orduan, denbora askon, herrialdeek esan zuten, muga zala 2 gradu. Bueno, Parisko akordioan, adostu zuten 2 gradutik behera mantendu behar zela, eta ahalegin guztiak egin behar zela 1,5 mugatzeko. Eta berez, Glasgown egon zan, orain dela 2 urte egon zan goi bileran, dagoeneko herrialdeek adostu zuten, helburua izan behar zuela 1,5. Zergaitik, ekosistema batzuentzat edo temperaturari dagokionez adibidez, kalteak 2koiztu edo 3koiztu daitezkelako, bakarrik gradu erdi igotzen baldin bada temperatura. Orduan, ahalegina izan behar du 1,5-etik, ahalegina izan behar du ahalik eta gutxien, eta ahalik eta gertuen gelditu gara 1,5-etik, bai? Orduan, gure helburu globala nazioartean orain 1,5-era mugatzea izango litzateke. Noski honek, beste, orain ikusiko dugu, zailtasun batzuk jartzen ditu. Bigarren helburua, erresilientzia edo adaptazioarekin edo egokitzapenarekin zer ikusi dauka. Lehen esaten nizuen, inertzia horren ondorioz, aldaketa batzuk gertatuko dira, inpaktu batzuk jasako ditugu eta berez inpaktu horiei aurre egiteko prestatu behar dugu, ez? Eta lehen aldiz nazioarteko itun batean jaso egiten da adaptatzeko behar hori. Eta hirugarrena da, finantza fluxuen beharra batez ere, herrialde industrializatuetatik garatu bidean dauden herrialdeentzat. Aipatzen nizuen 1,5 helburu hori, ez? Bueno, hau da IPCCek egindako, lehen aipatzen nizuen adituen talde honek egindako txosten berezi bat, azalduz zein izan ziteken desberdintasuna 1,5 eta 2-ren artean. Inpaktu batzuentzat ez da oso larria, baina beste batzuetan oso larria da desberdintasun hau. Eta txosten honetan ere ikusten duguna da, oraingo bidean 2040an edo gaindituko genukela 1,5eko temperatura igoera dagoeneko. Zer exigitzen du 1,5eko helburu horri erantzutea? Murriztu beharko genituzke mundu osoko isurpenak 155 2030erako. Ez gaude bidean, Ez gaude bidean inolaz ere, eta momentuz bidea gehiago da hau Parisko akordioarena baino. Laugarren arrazoia, zergaitik kezkatu behar gaituen edo zergaitik dan gure arazoa, ekin diezaiokegulako. Batzutan galdetzen diate, baina zeo zer egin dezakegu edo, amore eman behar dut, eta erantzuna da ez, pila bat, gauza pila bat egin dezakegu klima aldaketari aurre egiteko. Eta hemen, datu batzuk. Hauek dira mundu osoko berotegi efektuko gasen isurpenak arloka, sektoreka ikusten duzuen,
isurpen gehienak sortzen direla energia eta elektrizitatea sortzerakoan. Eta bigarren sektore isurtzaile nagusia garraioa da. Beraz hemen, klima aldaketa eta isurpenak murriztu nahi baditugu bi hautagai, ez? Bata da nola sortzen dugun energia, hori guztiz aldatu behar dugu, erregai fosilak erabili beharrean beste iturri batzuk erabili behar ditugu, eta horrekin batera energia aurreztea, efizientzia energetikoa eta bar, eta aldatu behar dugu nola mugitzen garen. Goitik bera aldatu beharra daukagu. Pentsatu orain, helburua dela isurpenak erdira murriztea 2030 urterako. Euskal Autonomia Erkidegoan berdintzu, ikusten duzuenez, garraioa eta energiaren sorrera artean, isurpenen bi eren, gure herrialdean, energia sortuz, edo importatuz, eta nola mugitzen garen sortzen ditugula isurpenak. Beraz, hemen ere, berpentsatu behar dugu, zen nolako energia kontsumitzen dugun, zenbat energia kontsumitzen dugun, eta nola mugitzen garen. Lehen esaten nizuen, eta hau da, nolabait nire lan hildoa edo, nire ikerketa hildoa, klima aldaketa aldatzen ari denez, eta naiz eta isurpenak murriztu, egokitu beharko garela. Zenolako egokitzapenak, kasu honetan, hau ez dakit ezagutzen duzuen, baina Tamesis itsasadarreko harresia da, babeserako harresia. Honekin adierazi nahi duana da, kasu batzuetan beharko ditugula azpiegiturak, hiri batzuk babesteko, Donosti bezala, gune batzuetan segurazki azpiegiturak indartu beharko dira, edo sortu beharko dira, inpaktuak ekiditzeko. Beste kasu batzuetan, naturan oinarritutako neurriek lagundu diezagukete. Hau Gernikako itsasadarra da, padurek badaukate gaitasuna gora egiteko, akrezioa izateko, baldin eta itsasmailaren igoera motela bada. Beraz, hemen badaukagu, batzutan, utzi behar diogu naturari ez egiten. Beste neurri bat, hiriek oraindik gehiegi uztartzen ari ez direna, baina hiriak dira orokorrean bero hori kontzentratzen duten guneak. Eta hor, bero boladak daudenean, hor kontzentratzen da arriskua. Zergaitik, populazioaren hein handi batean hirietan kokatzen dalako, eta baita ere bertan gertatzen dalako berotegi uhartea edo bero uhartea delako prozesu hori. Asfaltoa dela eta, haizea ere eraikinekin eta estabil, eta hor kontzentratu egiten da beroa bereziki, hirietan. Hemen ikusten duzu, hau Melbourne hiriko argazki bat da, bero bolada batean hartutakoa, irudi termikoa, eta hemen ikusten duzu, asfalto guneak 61 gradu, 61. Eta aldiz, landaredia edo zuhaitzak edo itzala dagoen lekuetan, nola jaisten den 34 gradu ingurura. Hau da neurri bat, merkea, klima aldaketari aurre egiteko neurria da, baina baita ere beste onura batzuk ekartzen dizkigu. Eta oraindik, erresa, nik uste dut, hirietan martxan jartzeko, eta igaz, The Lancet aldizkari ospetsuan, klima aldaketa eta osasunaren arteko inpaktuak uztartzerakoan esaten zuten nola horrelako neurriak ez diren gehiago zabaltzen ari munduan, ez? Hemen mezu bat, ez? Nik uste dut orain agian egokia izan zitekena, ez? Beste kasu batzuetan ez dira zertan instituzioak izan behar neurriak aurrera eramaten dituztenak. Hemen ikusten duzue, zarautz bezalako gune bat babestea konplikatua da, ez? Hordike bat sortzea paseoan konplikatua da, eraikinak mugitzea leku batzuetan egiten ari dira, baina sozialki oso neurri zailak dira, korapilotsuak, eta oraindik segurazki ez da horrelako neurririk, urrengo hamarkadetan ez da horrelako neurririk behar, baina hemen egiten dutena da, banakako edo egokitzapen pribatua, ez? Kalteak murrizteko, agian ikusi dituzue, paseatzen duzuenean, horrelako egurrak bertako tabernan alde batzuetan, ez? Besteko horrelako denboraleak datozenean, itxi egiten da, ez duzu denboralea ekiditzen, baina bai kalteak murrizten dituzula, ez? Gune batzuetan ere horrelako neurriak behar izango dira. Beste neurri bigunak edo deitzen duguna. Hirietan super garrantzitsua, plangintza urbanoa.
Batez ere, klima aldaketa txertatu behar da plangintza urbanoan. Ezin dugu eraiki, adibidez, uholde arriskuan handituko bada gune batean. New Yorkeko hiriari da, munduan frontrunner edo oso aurreratua dagoen hiri bat, eta egokitzapen plan izugarria dauka, eta hainbat neurri dauzka plangintza urbanoarekin erlazionatuta. Ez bakarrik plangintza urbanoa, beste batzuetan behar dituguna da, bere boladei aurre egiteko plana. Hau nazio mailako plan bat da, Erresuma Batukoa, hau da lokala, neurriak hartu daitezke, maila desberdinetan, eta gainera inpaktuak tokian tokiz gertatzen direnez, gure herriek badaukate gaitasuna inpaktu horietako batzuei erantzuteko, ez? Eta beste kasu batzuetan, alerta goiztiarreko sistemak, hauek ere merkeak dira, eta ekiditu ditzakete kalteak nabarmen. Beste mezu bat ekonomiaren ikuspuntutik, ez duzue oso ondo ikusiko hortik, baina berez ikusten duguna aurreko proiektu berean egindako kalkuloen arabera da, egokitzapena adaptazio neurri hauek martxan jartzen baditugu, koste ekonomikoak murrizten direla 4 edo 5 edo hainbat aldiz. Beraz, egokitzapena ez da bakarrik kalteak ekiditzeko, baina baita eraginkorra da horretarako, kalteak ekiditzeko. Hau da, kostaldeko datuekin, eta hor, ibaietako uholdeekin ere, eta ikusten duzue, erdira edo eren batera jaisten direla kalteak egokitzapen neurriak ezartzen baditugu. Eta beste mezu bat, isurpenak, hemen mitigazioa da isurpenak murrizteko hartzen ditugun neurriak. Lehera aipatzen genituen, garraioan edo energian, arloan hartu beharreko neurri hori guztiak. Mitigazioa neurri horietan gastatzen dugun edo inbertitzen dugun euro bakoitzetik, onurak, lortzen ditugun onurak ekiditzen ditugun inpaktuetatik, ia bikoitza dira. Beraz, jakin badakigu, ekonomiaren ikuspuntutik ere, eraginkorragoa dela klima aldaketari aurre egitea, bere inpaktuei itxarotea baino. Azken, mezu bat, gai honek kezkatu behar gaitu, arrazoi etikoengatik edo bidezkoa delako. Hauek dira mundu osoko herrialdeen isurpenak. Eta ikusiko duzue, nolabait isurpenak kontzentratzen direla ipar hemisferioan, Brasil hemen pixka bat laguntzen du, Txina, eta hemen dagoela hutsune handi bat, Hego Afrika kenduta. Herrialde industrializatuek daukaten ardura, ezin daiteke konparatu Afrikako herrialdeen ardurarekin, adibidez. Are gehiago, ikusten ari garena da, urrakortasun edo zaurgarritasun handiagoa duten herrialde horiek, hau da, ekarpen txikien egin dutena, isurpen gitxien eman dituztenak direla, klima aldaketaren inpakto nagusiak jasoko dituztenak. Hau da, bi bider ez bidezko, herrialde hauentzat. Orain dela gitxi amaitu dugu proiektu bat Senegalen, badago mendebaldeko Afrikan kostaldea oso aretsua da, eta horri itsasmailaren igoeraren ondorioz ikusten ari garena da, higadura izugarria dagoela. Gune batzuetan, hau San Luis da, Senegaleko ipar aldean, Mauritaniarekin batera, hemen egon dira denborale izugarrizko enbata batzuk, etxeak guztiz deuseztu dituztenak, eta hemen egin dutena da dike bat eraiki. Afrika mendebaldeko gune batzuetan gertatzen ari den higadura urteko metro 1 eta 2 da. Hau da, kostaldeak atzera egiten du urtero metro 1 edo 2. Beraz, guretzako arazo bat izan daitekena, hemen esaten genuen, Donostiko paseoan eta tarteka kalteak sortzen direnean, eske herrialde batzuetan, ez dut esango hil ala biziko, baina bai bizi ala ez bertan ez bizitzeko baldintzak, gertatzen dira. Beraz, bidezkoa da ere bai, kontribuzio txikiena daukatena, inpaktu gehienak jasoko dutenei, lagundu beharra, eta horiekiko diru fluxuak mobilizatu egin behar dira jakina. Baina ez hori bakarrik, bidezkoa da ere bai, gaur egun aldatzen ari garen klima,
gure gazteei, gure umeei eragingo dielako. Eurek jasoko dute gugandik mundu bat, ez dut ezagutuko, mundu bat, gu jaio gineneko temperaturan, dagoeneko nire seme-alabe, gu jaio ginenean eta eurak jaio direnean, ia gradu bateko desberdintasunarekin jaio dira, ez? Orduan hemen badago ere bai, justizia klimatikoa gero eta gehiago ikertzen den hildoa da, eta aztertzen du herrialdeen arteko desberdintasun hauek nola konpondu daitezke, eta nola bideratu daitezke neurri justoak edo bidezkoak, baina baita ere etorkizuneko belaunaldiekiko, ez? Gaur egiten ez duguna, eurek egin beharko dute, baina ez martxa berean. Ekin beharko dute sakonago, azkarrago eta segurazki garestiago zentzu askotan aterako zai. Bueno, onaino gaur kontatu nahi nizuena, espero dut bostarrazoi hauetatik behintzat baten bat konbentzitu izana eta mila esker zuen arretagatik. Erronka zaila da, ez? Nahik esaten izuen, ez? Zenbat murriztu bat diren isurpenak 1,5 gradutara mugatzeko, hori horretara iristea zaila da, baina horrek ez du esan nahi, hori pasatuta ere, saiatu behar ez garenik, ez? Beti izango da hobeago 1,7, 2 baino, edo 1,9, 2,4 baino, ez? Orduan, zentzu horretan, helburua beti izan behar du temperaturalik eta gehien murriztea. Ez da erresa, lehen esaten genuen gure giza sistemaren errotik aldatu behar ditugulako gauzak nola egiten ditugun, energia nola sortzen dugun, nola erabiltzen dugun, nola garraiatzen garen, nola elikatzen garen, ez? Agian ere elikaduraz ez dugu hitz egin, baina ez dakit pepinoak ekartzea, ez? Munduko beste puntatik ere horren aztarna, karbono aztarna ere aztertu beharko litzateke, eta ikusi beharko litzateke horrek zentzua daukan edo ez, ez? Gauza asko eraldatu daitezke, kontsumitzaile bezala nik uste dut hausnartu behar dugula, bakoitzak zer egin dezakeen, eta jakinda energia, garraioa, elikadura izan daitezkela gure esku dauden arlo batzuk, pentsatu, nola egin ditzakegun gauzak desberdin, baina noski, hemen nik uste dut instituzio publikoen rola ezinbestekoa dela. Ezinbestekoa dela, ze politika publikoekin bultzatu ditzazketen neurriak askoz ere gehiago zabalduko dira, ez? Ardura individuala bai, baina nik uste dut ezin dugula itxaronez, guztiok konbentzituta egon arte eta hemen bestelako aldaketa batzuk sortu behar dira. Aukerak badaude, bai, aukerak badaude. Trantsizioak, ez dut trantsizio hitza aipatu, baina bai egin behar dana, trantsizio nola baita esaten du, aldaketa hauek bortitzak dira, baina gradualki ere burutu behar ditugula, azkar, baina ez gaurtik biharrera, baizik eta prozesu batean. Orduan, trantsizio hitz horrek niretzako gradualtasun hori adierazten du. Trantsizio aurrera eraman behar dugu eta trantsizio horretan arrisku batzuk badaude eta galtzaile batzuk ere egongo dira. Esaten badugu erregai fosilak guztiz baztertu behar ditugula eta beste energia mota bat bilatu behar dugula, hor galtzaile argi batzuk daude. Nola egiten dugu, hor badago beste kontzeptu bat, dela bidezko trantsizioarena, transizion justa, nola egiten dugu plangintza bat, sektore horietako langileak eta inpaktu horiek, inpaktu ez ekonomikoak esan nahi dut bakarrik, pertsonalak ere bai, sozialak ere bai, horiek ekiditzeko. Baina aukera batzuk ere badaude, aukera asko daude. Orain berriztagarrien gaia pilpilean dago, baina aukera positibo batzuk ere beste modu batean bizitzeko eskaintzen ditu. Beste mugikortasun mota bat ez dut aipatu ere, baina tarteka irakurtzen dugu, zenolako inpaktua daukan zenolako eriotza kopurua dagon lotuta airearen kutsadurarekin adibidez. Erregai fosiletako autoak eta garraiobideak baztertuko bagenituzke gure hirietatik eta gure errepideetatik,
hor daukagu osasunean beste onura bat. Trantsizioan bultzatu beharreko sektore hauek guztietan, ez bakarrik berriztagarriak, esan nahi dut, energia efizientzia aurreztea, bultzatu behar diren beste eta beste sektore horien artean ere, aukerak sortuko dira. Txina da adibidez, lan berde kopuru gehien sortzen ari den herrialdea. Hor kontradikzioak daude, alde batetik jarraitzen dute ikatzezko zentralak sortzen, baina aldi berean panel solarrak ekoizten dituzte topera eta lanbide berde gehien sortzen duen herrialdea Txina da, ez? Hor, lanerako ere sortuko dira beste aukera batzuk. Eta lehen esan dizuena, ekonomiaren ikuspuntutik askoz ere merkeagoa da, egia da, inbertsioak gaur egin behar direla, ez? Eta nolabait inbertsio horien itzulera edo errentagarritasuna jasotzen dugula etorkizunean. Baina zenbakiak hor daude, ezer egiten ez badugu, gerta daitezkeen inpaktuak, horiek bai izango direla latzak, ez? Eta bereziki, zaurgarriak diren komunitatean, eta nik aipatu ditut, garatu bidezko herrialdeak, aipatu ditut gazteak, baina gure komunitatean ere badaude, esklusio arriskuan dauden pertsonak, txirotasun maila batzuekin, horrek ere sufrituko dute gehien, ez? Beti horrela da. Orduan, bueno, nik uste dut, arrazoiak, ekiteko arrazoiak asko direla, erreza ez da, baina itxoitean nik uste dut okerragoa dela, hori argi ikusten dugu. Elisa, lehenko eskerrik asko itzaldiagatik, baina pixkan esatzen zuen egin ez daukazu sensazioa arazoa hain larria denean eta hain handia denean egunerokotasunean ezer egin izanaren pertzepzioa handitzen ote denik eta nola ekarri hori egunerokotasunean bakoitzak zegin dezaken ere, ez dakit esplikatzen naizen, hau da, eskaskotan esatezu, nik zerbait egin da ere, honek ez duen besteko eraginik arrazoa larria baldin bada, eta ordu gelditzen gaute garen egin gabe egin genezaken hori, ez? Eta nola ekarri gurera egunerokotasunean, ez keinu bat irudiena, denon artean bakoitzak hori egingo bagenu, ez? Ekarpena handia izango litzatekela, hori gizarteratzera, ez? Nik uste dut arrazoi osoa duzu, baina banan jutean nik uste konbentzitzea zaila da, nik olako hitzaldi asko ematen ditut urtea zehar, eta etortzen diran gehienak gutxi gora bera konbentzituta daude, así que berriak ezak izen bat gehitzen ditut, historia honetara. Baina nire inguruan ikusten dudanagatik, nik uste dut pizgarriak edo incentiboak behar ditugula, ohiturak aldatzeko. Eta horregatik esaten nuen, guk ezagutu behar dugu, jakin behar dugu nonekin, eta igual lehen esaten genuena, ez? Autoa hartu beharrean, esateak, gaur egingo dut alegina, eta baina horren zain egoteaz gain, edo hori egiteaz gain, nik uste dut bestelako pizgarri batzuk behar ditugula, ez? Eta igual, garraio publiko beste modu batean pentsatuko balitz, edo, euro bat kostatu beharrean 50 zentimo kostatuko balu, edo gasolina euro bat kostatu beharrean 3 euro kostatuko balu, nik uste dut beste pizgarri batzuk martxan jarri daitezkela, aldaketa sakonagoak ikusteko. Nik uste dut klimaldaketarekin gertatzen dena da, ekin behar dugula gaur, etorkizunean zeo zer gertatu ez dadin, orduan, denbora tarte horrek, gure burmuina prokrastinatzailea da, orduan, nola, kostatzen zaigu gaur zeo zer egitea ez, etorkizunean izango badugu onura. Orduan, nire ustez, norberak egin behar ditu egin beharrekoak, baina egiten ez duenarentzat, pizgarri bat edo motivazio bat, eman behar diogu. Nik talde asko Bota. Iruditzen zait, egin behar duen galdera oso garrantzitsua dela. Azkenean, jartze dute askotan pertsonengan presio bat, ni betan ere esperientzia, erreziklatzen eta hasi ginenean iruditu zitzaidan izan zen, gizarteak oso ondo erantzun zuela erreziklatzeari dagokionez. Baina kotxearekin hor beste historia bat dago. Iruditzen zait, garraio publikoaren aldeko aposto egiten dugunak askotan hippie batzuk bezala tratatzen. Ez dakit, autobusean joatea, eske badago gizartearen zati bat autobusean joatea putrada bat iruditzen zaiona. Nik hori horrela
Bai, bai. Eta orduan, eskirutzek esfortzu maila, zuk esan duzu, 95 da, baina oso serioa da, Euskal Herri batean. Bai. Ez dakit, pertsonatzei eskatzen ari zaiena oso gutxi dela. Oso gutxi dela. Hori alde batetik agertzen pentsatzen dut, eta gero bestea baita erakutsi duzuna Europako mapa. Bai. Letonian esaten zenuen hor, zonalde hortan gorrian zegoen horiek izango direla gehien sufrituko dutenak. Zergatik eta gero baita galdetu nire izuna agertzen den energia nuklearraren inguruan zuri. Vale, hau pai. Erraxak, hirurak. Bueno, a ber, garraioarekin gertatzen dena da erosotasun kontu bat. Baina hainbat gauza aldatu ditugun bezala, goratzen zareten lehen tabernatan eta ikasgelatan erretzen zala. Eta orain ja inori ez litzaioke bururatuko. Nik uste dut horrelako txip aldaketa bat behar dugula. Konferentzia baten orain dela urte batzuk, ama batek esaten zuen Norvegiarra zan, eta garai batean denek eramaten zituztela umeak eskolara autoz. Eta orduan kriston hilarak sortzen ziren, umea utzi, benga atera, tal. Eta hasi ziren txirrindulak erabiltzen, eta gero bilakatu zen autozi joanari txarto begiratzen ziotela. Orduan zegoen hor presio sozial bat, sortu zen, beste motako garraio baten alde, ez? Nik uste dut instituzioek hori bultzatu behar dutela, nolabait. Oraindik hori, autoa erabiltzen duena izan behar du, ez? Ez dakit horrela behar diogun, ez? Baina bai, bilakatu behar da, ez bakarrik erosotasun kontu bat. Karo, horretarako, lehen aipatzen genuena, ez da, erresa. Gure herrialdea alde batetik lortu du, ez, oreka ez dago gune bat nolabait utxik, ez, beste estatuan gertatzen den bezala, badago, esan nahi dut, herrialde osoan dagoela jendea, ez, baina horrek dakar, garraioaren kontua komplikatu egiten dela, ez, baina horre ezinbestekoa da, nik uste, plangintza publikoaren rola, garraioa beste modu batean bultzatzeko. Hori bai, sortzen ari dira ere bai, beste motak, nik ez dakit, hau ez dut ikertu eta garraioa ez da nire ikerketarloa. Hemen hitz egiten ari naiz pixka nire iritziaz, eta hiri handietan bai ikusten ari da, gazteak gerotak gitxiago ateratzen dutela gidatzeko baimena, badituztela bestelako aukera batzuk, motorrak alokatzea edo txirrindulak alokatzea edo patin elektrikoak, edo nola da autoa banatzeko sistema hori ere bai, hori da, BlaBlaCar, hori gazteen artean super edatuta dago, ez? Agian, gazteekin etorriko da beste, egiteko beste modu bat, baina bitartean nik esango nuke hemen administrazioei ardurak eskatu beharko genizkiela, ez? Erraztasunak bialtzeta emateko. Eta berez, orain egondanean garraio publikoa merketu dela, 150 daukagula, esaten dute, askoz gehiago erabiltzen dela, ez? Orduan, lehen esaten genuen bezala, kutsatzen duena ordaindu dezala, hemen ere, ondo dabilenari nolabait merketu egin behar zaio, eta beste batzuei garestitu egin beharko zaie erabilera kaskarra ez erabiltzar. Lehen aipatzen zenuen Europako mapa horretan, nik zehaztasuna ez dakit, baina orokorrean gertatzen dena da, ekonomia ahulagoak dituztenentzat zailagoa izango dela arazo honi aurre egitea. Zehazki zagaitik Estonia, Letonia, Lituania inguru horretan, kokatzen dan inpaktu handiena, ezin dizut ezan. Nahi bauzuk ikertu genezake eta galde genezake, baina zehaztasunez ezin dizut ezan. Hori bai, beti bezala, okerrendi joanak gehiago sufrituko du. Eta ekonomia ahulenak, zailtasun gehiago izango dituzte aurrera egiteko. Eta gero badaude beste ekonomia batzuk, Poloniaren adibidez, menpekotasun handia daukana ikatzarekiko. Zer egiten ari da adibidez Europar Batasuna kasu honetan? Lehen aipatzen genuen, bidezko trantsizioa bultzatzeko funts potolo bat jarri du martxan, ez? Nola egiten dugu erregai fosiletako langileek hor egondan jende hori guztia, berbideratzeko beste profilak egokitzeko edo beste bideetara eramateko, ez? Hor nik uste dut Europaren rola garrantzitsua izango dela. Eta energia nuklearrarena, IPCC-ren agertoki gehienetan agertzen da, baina ez da bide nagusia. Azkenengo ez dut jarri irudia, azken gauzak gehiagiz komplikatzearren, baina aipatzen dien neurrien artean dira nik esaten dizuenak.
isurpenak murrizteko gaitasuna handia daukatenak, eta gainera kostuaren ikuspegitik errasenak direnak. Eta daude energia berriztagarriak, energia aurreztea eta efizientzia energetikoa. Eta efizientzia energetikoa azkenean zer da? Egokitu behar ditugula geure eraikinak energia hori ez galtzeko bidean eta eraginkorragoak izateko. Hoiek dira ildo nagusiak energiaren arloan, ez naiz garraioan sartzen. Eta nuklearraren rola nik ez dut ikusten handitzen denik, eta nik pertsonalki ez dut uste hori aukera batenik, baina hori iritzi pertsonala da. Bota. Autoaren kontua eta antena dela pixkat. Problematizatzeatik hausuta, du iritzia zindan, autoari buruz egiten denean, burutasun buruz esaten nola señalatzen da kotxea erabiltzen duen. Zaiterezen batean jo bat egun kotxea erabilera horrek ere zerri erantzuten dio. Jendeak kotxea zerratik hartzen du. Hori da, hau melo jaundiena. Bai. Eta gero gainera ere, esatezen kutsatzen duenak ordaindu ez da. Nire igual ez da tortillari buelta ematen ari zaion, eta igual gehien daukenak ere gehien gutxien kutsatzen duen momentu konkretu batzutan, autoelektriko berriena erosten duenak ez du kutsatzen, eta horri laguntzen zaio eta horrek ez du ordaintzen, eta kotxea erosi ezin duenak ez da gehien kutsatzen duena. Bai, hor badaude arazo distributibo nagusi batzuk. Zuk esatu duzu bezala, eta ikertzen dira, ez bakarrik ekiditean, adaptazioari dagokionez, ere bai, egiten dugunean babes neurri bat adibidez, zein egiten dio onura babes horrek. Gehiago behar duenari, baina gehiago behar duen horrek diru gehiago dauka, edo ez, eta plangintza publikoa bada, esan nahi dut. Plangintza publikoa egiten den bakoitzean, eraginak daudela, eta saiatu behar direla, neurri horiek alik eta efektu distributibo gitxien izatea edo orekatuen izatea. Egia da, autoelektrikoa orain ez dagoela askoren esku eta gerta daitekela, ez? Gutxiago kutsatzen dutenak, kapazitate gehien daukatenak izatea. Hori, niri bururatzen zaidan modu bakarra da politika publikoen bidez bideratu behar dela, ez? Nolabait. Gertatzen da pobrezia energetikoarekin, ere bai, zeintzuk dira, ez? Hor zaurgarrienak. Hor errentaren distribuzioaz ari gara, eta horrola nik uste dut merkatuak sortzen dituen akatsak konpontzeko, estatuaren rola sartu behar da, desoreka horiek bideratzeko, ez? Eta ikusteko zenolako laguntzak bideratu daitezkeen, edo zenolako, ez dakit, zergak esarri daitezkeen, desoreka horiek birbanatzeko, baina egia da eta ikerketak daude aztertzen dituztenak, distribuzio arazoak zeintzuk izan daitezkeen politika hauetan. Burura datorkit adibidez, orain dela, ez dakit, 2 edo 3 urte, edo ez dakit, pandemia aurrean izan zen, baina Frantziko txaleko horien krisialdia, hori izan zen neurri klimatiko bategatik, ez? Berez da, diesela gehien kutsatzen duen erregaia horren gainean jarri zen zerga bat. Karo, zerga horrek zein eragiten zion gehiago, ez? Hor noski beste faktore batzuk ere egongo ziren, baina izugarrizko erantzuna sortu zuen Frantziko gizartean, ez? Orduan, egia da egoera konplexua dela eta ez dela erresa politika publiko orekatuak bideratzea, baina hor badaude neurriak oreka horiek bideratzen saiatzeko. BCI-run adibidez badago talde bat, aztertzen duena zehazki politika publiko desberdinen eragin distributiboak. Eta ikertu egin izan dute, adibidez, orain estatuak eman duten erregai fosilei eman zieten 20 zentimoko laguntza horretan, zenolako eragina izan duen eta horrere ikusi da. Naiz eta nahiko orekatua izan da, gehien erabili duenak edo onura handien izan dutenak, gaitasun handien zutenak izan direla, ez? Nik esango nuke arrazoi duzula, eta erronka bat dela, eta gauzak oso ondo aztertu behar direla, neurriak ezartzeko orduan.
Bueno, mila esker. Bale, ba.